Hirugarren galdera libe. Zure hitzak dira hauek ez, nola semeak galdetu zizun, orain zertarako egin behar duzu hortua ama, ez? Eta zure erantzuna, zeuek zer jaten duzuen jakiteko izan zen, ez? Lekeitioko herriak, Euskal Herriak, badaki zer jaten ari den? Zer kontsumitzen duen? Zergatik aukeratzen diren ekoizpenerako kalitatezko parametro batzuk eta ez beste batzuk? Zenbat ordaintzen zaion baserritarari edo arantzaleari elikagaiengatik? Zeintzuk ikustu duten elikagaia, osea, baserritaren izenak, guzti hori badaki euskal kontsumidoreak? Ez dute uste jenti dakizenik eta konturatzen da nipez. Baina apur bate pentsetan badabe, bai. Bertoneko izten dena badaki zer dan, baina kanpotik eta datorrena eta ez. Eta baserriku eda lehengo setorie. Lehengo setorekuk baserri txarra dien. Berton edo urruntxua, arutzatxua, onutzatxua itxen dizenak, bai. Eta itxosoku biherren setorie da. Guk baserri txarrak lehengo aseze bota bihu. Aseze eta gero aregaz landari eta jateku eta guk egin kontu zehile bete bihuz diru hartzeko lehengo ipintzen dan gauziagaz. Eta itxosokuek ez, itxosokuk einde dauko. Zuberti badauko arraina trapetako, areke badatoz, dare diru eskun dauke. Baserri txarrak ez dauko hori. Baserri txarra bidau urte erdi, generu hartzeko eta generu kobretako. Eta zu guztezu jendea ez dela kostiente, ez? Guzti horren lana eta... Ez da konturetzen. Zema bider ganera niri zematek, nik lagunetan indaukaz. Da lekitxo gehienak esautuko nau. Baina, zerra itxen duzu arropainen. Hortu zetako oso, hortu zerren bi oso. Etorri zaizona, da nik zaten ni boltzi hartu eta pasietan arratzaldean ez noie. Ni nago... Gustora gozade bertu. Bai, hortuen gustora. Da humik eta txikitxua hogeti xendin ganera eurekin buru baten, jeure modun paraun norbera bat, eta, bueno, lagundu itxen dabe eta hori. Da horre parametru ondo ongo dizipinitxe, baina danak ez, horrek asko, borretxek enpresarizio hundizentzako mesederako ipinitxe da osan dati asko. Okostinoi da diruena. Bertokuek eta itxosokuare bestotze pagaitan, egero saltzailik eta gauz asko pago bidabe bai, baina areketaraten dabe proporzioien kantidada hundizoa dirue. Horre gozo kapurtxu bat, hobeto txua begitxu bilitzatek dela bentsaten danik. Eskerrik asko libe, erantzunagatik.